Behin batean, gazteluder batean, errege eta erregimak bizi ziren, eta haur bat izan zuten. Haura oso polita eta zuria zen, elurra bezala doa. Horregatik, edurmezuri jarri zioten izena. Gure etxeko printzesa, asume polita dugu. Azaltxuritxeria du, edurmezuri deituko diogu. Ado zaude ederren. Bai, nago, oso izen polita da. Baina egun batean erregina ona hil zen. Erregea negar asko egin zuen. Ai, erregina hilda! Ai, erregina hilda! Horrela, Edurmezuri amari gabe gelditu zen. Edurmezuri amari gabe zegoenez erregea beste emakume batekin ezkondu zen. Ni erregina berria naiz, erregearekin ezkondu naiz. Erregina berria oso gaiztoa zen. Bai, polita naizela. Izpilutxo, ez aidak. Nor da erresuma honetako emakumerik politena? Zuzara politena. Urte asko pasa ziren eta Edurmezuri neska hundi eta polita egin zen. Ni Edurmezuri naiz! Erregina Edurmezuriren enbidia zuen, horregatik galdetzen zion ispiluari. Izpilutxo, ez aidak. Nor da erresuma honetako emakumerik politena? Orain Edurmezuri da politena. Edurmezuri hilko dut eta ni izango naiz politena. Benazio? Zer nahi duzu, maiestate? Edurmezuri eraman pasora eta han hil ezazu. Morroia, benaz, neskatxaren bila joan zen, eta basora eraman zuen marrubiak biltzeko aintzakiarekin. Edurmezuri, pasora zen duzu marrubiak biltzera. Bai, guazen. Edurmezuri, hil egin behar zaitu. Niri, zergatik! Erreginaren aginduz hil egin behar zaitu. Mesedes, benantxo, mesedes, enazazu hil. Pena ematen didazu. Zoa zurrutura eta ez zaite sekulan gaztelura itzuli. Entzun? Edurmezuri bakabe gelditu zen basoan. Nora joan urte esan, beldu dasko zuen, eta negara asko egin zuen. Zer egingo dut? Baina nako batean, han urruti, etxe txiki bat ikusi zuen. Etxe bat, ara joango nahi. Edurmezuri etxe hartan bildu zen kodika, eta atea jo zuen.
ezue? Ni zoriontsu naiz. Ni beti lo naiz. Ni makaltxo naiz. Ni jakintxu naiz. Ni mukitxo naiz. Eta bera mukitxo da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gurekin bizi nahi duzu? Bai, oso pozik. Gu basoran baten gara lanera. Eta zer egingo dugu? Zu hemen geldituko zara eza. Ederki, guazen basora. Egia da, guazen lanera. Oso pozik bizi ziren, baina gazteluan erreginak ja, Benantzio Edurnezuri hildu. Orain bai, orain ni izango naiz politena. Izpilutxo, ezaida, nor da erresuma honetako emakumerik politena? Edurnezuri da politena. Edurnezuri hilko dut eta ni izango naiz politena. Zagar honi pozoina sartuko diot. Edurnezuriri emango diot eta hil egingo da. Erregina gaiztoa emakume zahar moduan jatzi zen eta batera joan zen Edurnezuriren mina. Handik pixka batera ipotraketa dizinen lanetik bozkozik zetozen kanetik.
egin duzu. Neska bat dira, bai polita dela, musu bat eman. Nago, edurne zuri piztu egina, bizirik dago, gora, gora! Nahian duzu idazlatzeko ondu? Bai, guazen gaztelura eta han eskondu egingo gara, nire aitak dendena jakin behar du. Aupa, aupa, yupi, yupi! Edurne zuri hilko dut eta ni izango naiz politena. Hurrengo egunean pintzea eta edurne zuri eskondu egin ziren. Eta erregezainak pintzeari bereko joia jarri zion mundu. Eginak amoroz bete ditzegoen eta edurne zuri behin eta berriro hilko esaten zuen. Baina ez zuen lotu eta ama oidea ihes egin zuen betirako eta ez zen inoiz gehiago gaztelura itzuli. Eta handik aurrera denak oso pozik bizi izan ziren. Laugarren narratzailearen papera egin dut. Ni niko naiz eta bosgarren narratzailearen papera antzaztu dut. Ni Jon naiz eta seigarren narratzailearen papera antzaztu dut. Ni Xabi naiz eta urteetako da egin dut. Ni Naroa naiz eta urteetako Naroaren papera antzaztu dut. Ni Ibao naiz eta urteetako Ni Ander naiz eta urteetako papera egin dut. Ni Nadia naiz eta munkitzi-potxaren papera antzaztu dut. Ni Marla naiz eta jartzen ziren ipotxaren antzaztu dut.
Ni enara naiz eta makatxi potxaren papera antzestu dut. Ni noa naiz eta beti ipotxaren papera egin dut. Ni Aider naiz eta zoriontsu ipotxaren papera antzestu dut. Ni Xabier naiz eta mamatxoaren papera antzestu dut. Ni Bilge naiz eta printzaren papera antzestu dut. Ni Nagore naiz eta Edurne zurien papera antzestu dut. Ni Monos naiz eta erregaren papera antzestu dut. Ni Ainara naiz. 10 urtearen papera antzestu dut. Ni Tatiana naiz eta ispiluaren papera antzestu dut. Ni Jare naiz eta Fedazio Morreiaren papera antzestu dut. Ni Nora naiz eta erreginaren papera antzestu dut.